Aurkeztun dugun hitzarmen honen bitartez, kirolari askoren kezka bati heldu nahi diogu. Izan ere, ez da batera erresa, pentsatzen dugun bezala, ez da batera erresa, goi-mailako kirol ibilbidea eta jarduera baliagarri eta bateragarria egitea eguneroko bizimoduarekin. Oztopoz betetako bidea izaten da. Eta bado beste kontu batera aipagarria, eta da, goi-mailako kirolak ibilbide mugatua izaten duela, eta seguru kirolari askori, apustu hau egiten dutenean, sortze zaiela galdera, eta eta kirola amaitutakoan zer. Kirolari askok eta askok esfortzu izugarria egiten dute, baldintzarik gogorrenetan, beren apustuak egiteko, eta gero baldintzarik onenetan iritsi nahi izaten dute kirolaldi horren amaierara, eta orduan zer galdera horri erantzuteko helburu sortzen da gaur sinatu dugun ekimen hau. Egunon, gauzazkik ez, hemendikan esan, lortu duten kolaborazioa guretzako oso garrantzitsua dela, azkenean bingenek izan duen bezala, urte asko buru belarri kirolari eskaintzen diogu ez, bai egiten dugu esfortzu aldi berean, gero ondoren datozen urtetako eta prestatzen, eta hala ere izaten da kezka handi bat, ez? Bakigu gure kirola urte batzutako izaten dela, eta horrelako kolaborazio bat lortzea, nik uste dut gu kirolariak asko eskertzen dugula, eta egia esan pozik eta eskerrak eman. Gutxi era gauza bera, ez? Batez ere, eskerrak eman akordio honetan parte hartu duten denei, kirolari aldetik badakigulako ze kezka dagoen, ez? Arlo horretan, badakigu gure kirol ibilbidea mugatua dela, eta gure kirol karrera hori bukatzen lan munduan sartzeko ez ditugula gauzak hain errex, eta esan golako akordioak nik uste kirolari guztion izenean hitz egiten dudala, esaten duanean oso positiboa dela, oso ondo ikusten ditugula olako akordio mota hauek, eta besterik gabe eskerrik asko, eta ea ondo funtzionatzen duen gauza honek. Queríamos poner en valor y en relación dos mundos, el mundo del deporte y el mundo de la empresa, porque creemos que ambos mundos compartimos valores, comportamientos, actitudes en común. Yo he oído, y para nosotros son expresiones habituales, el esfuerzo, la consecución de logros, la orientación a resultados, la motivación, el equipo, el alto rendimiento, el compromiso. Es decir, por eso creemos que empresa y deporte son elementos que se refuerzan, que se retroalimentan, y cuando, desde la Fundación Basquetín nos propusieron colaborar primero en difundir su propia actividad, difundir la actividad de sus deportistas tutelados, y también en la medida de lo posible difundir y trasladar a nuestras empresas primero sus competencias más allá de deportivas, profesionales, desde el punto de vista de posibles salidas profesionales, su prestación de servicios, no dudamos en mostrar nuestro compromiso, nuestra aportación, nuestro grano de arena, y en eso hoy empezamos.